Ez du nahi porrotz, untxia balitz akaso. Bekatzi porreta, goiatzen dugu gotxo-gotxua. Astuek ere bai? Aizu baltzenekien. Azenarioa sustrai barazki bat dela. Bai, eta baldakizue azenarioa gordinik zein egosirik jan daitekela. Ozkaka, zein arraspatuta. Eta zuku goxoak ere prestatu daitezke azenarioarekin, Entxaladak, menestrak, postreak, kremak. Eta zuek, nola txegin duzue zuek azenarioa? Bidali, azenarioa osagaitzat duen errezeta edo azenarioaren marrazkia. Eta prestatzen duzuenean platera, argazkiatera eta bidali. Hori da. irrienlagunak.com. Eta zure bai, alperrotxi. Honegin. Eta gora San Fermín, gora azenarioa. Aio, pelaio, aio, azenario.